Eta 11 uneietan elkarrekin euskaraz komunikatzeko konpromisoa hartu dute. Bai, euskaraldi egin aurkezpen egingo dugu gaur, aurkezpen ofiziala, eta gure 11koa aurkeztuko dugu plazan, eta gero festa bat egingo dugu ospatzeko, eta ia izenak ematen hasiko gea belarri prest eta hau bizik jasotzeko. Euskaraldin helburue euskal hiztunok euskaran erabilera areagotzea da, beste gabe, gehiago hitz egin dezagun euskaraz. Azaroko 23-tik abenduk 3 arte, 11 uneietan euskaraz hitz egiteko konpromisoa hartuko dute alde batetik ahobiziek, ahobizik hori euskaraz jakin behar dute, eta belarri prestek berriz euskaraz jakin behar dute, eta beraien artean euskaraz komunikatuko diela hitz ematen dute. Euskaraldiko 11ko aurkeztez gain, herriko antzerki taldeek aurkeztuko digu Euskaraldi ez erdan sketch batzun bidez. Izen emateko aukera izango da txapa horiek lortzeko, belarri prestek eta hobiziek, eta gero pintxok egongo die, eta gero Inigo Etxenike DJ egongo da. Osea, festatxo bat antolatu du. Gero ehun ezberdinetan adibidez urrik 6en eta urriko gehien hemen dantza ehune izango du eta ordune izango da aukera eta beste data batzuk ere izango die izena emateko. Eta hortaz gain, txapak ere jasotzeko egun bat egongo da eta hau izango die beste ekitaldi batzuk aurrerantzen.